zaila bezain emankorra izan da. Esango nuke hori izan dela potentzialik handien eman diona proiektuari. Gazte izan mandiegia hartzen diegu, beraien bizkar, beraiek gerozuk esan duzuna, hautsik eman gabe. Claro, hori da, bai. Ez diegu azaltzen, zenolako presioak ari diran pairatzen beraiek, eta ze ondorioak dituen horrek haien osasun emozionalean eta mentalean. Are gehiago, ez diegu azaltzen, guk helduok ze presio jasaten ditugun gizartean ere bai laboralak eta denetan arrakastatsu izateko ze presio sentitzen dugun eta hori nola kanalizatzen dugun haiengan. Gu gara presio horren bektore bat, bai? Eta hori dana azaldu gabe uste dut karga handiegia jartzen ari garela haiengan, bai. Topatu genituen 4 gazte guretzat harribitxi batzu dianak, egia esan, oso landuta zeukatelako gertatu zitzaiena eta egin duten ibilbidea oso aberatsa izan delako. Eta gaur egun gaitasuna handia dute hori beste ikuspegi batetik begiratzeko da ondorio oso interesgarriak ateratzeko. Ordan harribitxi horiek lortuta egin duguna da horiek gero nerabeekin hitz egiten jarri. Eskoletan izan gara eta nerabeekin egon dira aurrez aurre haien testigantzak ematen. Eta hori izan da benetan nerabeien barrenak mugitu itunak, eta hortik atera dira guk hemengo kirolaren azterketa honetan adibidez lortu ditugun emaitza horiek. Nik uste dut, gazte horien testigantza zuzena eta aurrez aurre eta gertutik hitz egin izatea gazteekin eta ulertzean erabehiek ze pasa duten eta ze baliabide izan zaizkien interesgarri aurre egiteko arazoiei, edo gurasoekin hitz egiteko, edo irakaslei laguntza eskatzeko, hori dana atera izana oso gertuko elkarrizketatan uste dut hori izan dela gako nagusitako bat. Mutilen 60%ak aitortzen zigun beren ustez, haiei itzailean inoiz gertatuko osasun mentaleko arazo bat. Eta ez dira konturatzen horrek berak, ikuspegi horrek berak, zaurgarriago bihurtzen dituela. Hain zuzen ere kontzientzia falta horrek, ez? Eta nik uste dut aurrez aurre entzutea mutil bat kontatzen nola izan dan eta nola erori dan zulora eta nola bere zaurgarritasun guztiarekin konektatu behar izan duen hortik ateratzeko hori mutilentzat oso baliotsua izan dela. Denentzat, neskentzat ere noski, baina esango nuke mutilek badutela hor behar handiago bat gizarteak jartzen dizkien muga handi horiengatik, ez da beren zaurgarritasuna erakusteko jartzen dizkien zailtasun guzti horiengatik. Eta uste dut oso interesgarri izan dela bai.